aldaztorrean engoanean iragoruetan, etorri jatan eroizarra grauetan, etorri jatan eroizarra grauetan. Eroizarra zer dakazu albiste, alamarkea galdu dala dinue. Galdunaz bada alabaditxa bagia, antxene barzan nogeta bat lenguzutan nebea. Arek baino beharragoa aizan neurea, arek guztizak baino azkarriako jaubea. Zer dinona puerka lotza bagia, azkanengo esan dona jaubea, esan bebanan lehenengo tatik jaubea, izango ebanan.